Gubera oier gainitze Diego eta Aitor, eta trimestre honetan toko joku etxe domotiko bat programatzea, eta horretako App Inventor eta Biblog plataformak erabili ditugu, eta gainitze dozako duzkizu. Erabili dugu Biblog kontrolatzeko plaka, eta hemen ikuste duzu erabili ditugu elementuak, eta gero softwarean ditugun agindu guztiak, gero mobilean jartzeko, eta mobilean aplikazioa itxeko erabili dugu App Inventorra, eta ditugu hainbat pantaila bezala, eta gero bata bestiakin funtzionatzeko erabili dugu Blogsa eta jarri ditugu bestiak hainbat agindu. Hau dana kontrolatzeko erabili dugu aplikazioan, eta aplikazioet ditu lau zati. Zati honetan jartzen du gu zeintzu geran, hemen jartzen du gure enpresak informazioa, hemen gure proiektua zetan konstitutzen duan. Eta honek balio du kontrolatzeko etxean gauza diferentiak. Gure etxe domotikoa berez lau zatitan dago banatuta, sukalde baten, komun baten, logela baten eta sala baten, nolabela baten. Eta gela bakoitzen saiatu gara gauza egin baditzu. Hemen sukaldian dagoen lekuan jarri dugu alarma eguala sarrera, eta jarri dugu ultrasoinu sentsore bat, burrundailu eta bi LED. Eta orduan eskua jartzen zunean aurrian, hasten da burrundailua pitatzen, eta LED diodoak ordu batean aldatzen, piztu eta itzaltzen. Gero hemen jarri dugu pertsiana bat, bi serbokin, eta ematen diogunean pertsiana zabaldu, hasten da giratzen eta pertsiania zabaldu itzen du. Eta gero hemen logelan jarri dugu LED bat, eta hor mobilakin kontrolitzen dugu eta argia piztu eta itzalitzen da. Gero ere, gailu guztiak konektu ditugu alargadore batzukin, bakoitza bere pinean funtzionatzeko. Por? Kaixo gu gara erako tablet eta egin dugun proiektu izan da, ditugu zentsore batzuk itxuentzako kotxia dagoenean gertu zebrabiletik pitatzen du burun badioak. Horretarako jarri dugu ultrasoinu bat urruti, da ikusten duenean pasatzen dela kotxea hortik, burrundagailuak sonatzen du baina motel. Eta urren ultrasoinutik pasatzen denean, itzen du soinu berdina baina eskarro, holan itxuak badaki kotxea dagoela zebrabiletik gertu. Vale. No, pero hau podemos. Listo. Oier eta Paulo gea, eta ultrasoinu sentsore buruzko proiektua eraiki dugu, eta hau da gure lorgota, eta itzen duanean aurrera, detektatzen duanean obstakulo bat atzea joden da, eta azena eskibatzen da obstakulo guztiak. Horretarako ipini dugu hemen ultrasoinu sentsore bat, eta orduan horrek bidaltzen du soinu bat, eta soinua errebotatzen duanean obstakuluan bueltatzen da, eta orduan aldo kalkulatu distantzia. Eta orduan distantzia baldin bada guk ipinitako baino txikiagoa, joaten atzera eta programu diogu deskibatzeko. Gero robota bi programekin probatu dugu, bitblokekin agindu nagusiak eta programatu ditugu, funtzioekin eta gero funtzioa exekutatu, eta gero App Inventorrekin gure enpresako informazio guztia edo, lau pantaila eta gero hiruk esplikatu ditugu lau. Eta horrekin probatuko nola funtzionatzen robota.
Venga, hori moztuko dut. Tengo que empujar. Ya vamos mal. Guztu behar genuen proiektua izan jazan mobiletik kontrolatakua. Eta, hemen daukagu, erabioguna hau programatzeko izan da BitBlock eta App Inventor. Eta, dugu BitBlock bidez, plakan jarri ditugu inbiar dabana mugitu oketzen eta holan. Eta gero, App Inventoren bidez, dugu mobileko aplikazioa. Eta holan mobiletik dugu kontrolau kotxea, mugitu egizateko. Eta gero, mugikorrian, dakagu konektatzeko botoia, baten diozu, eta gero, juten zera zure plakako bluetoothera. Eta gero, dakazu lau bota, eta dia aurrera atzera, eskuma eskerra. Eta adibidez, aurrera baten badiogu, aurrera juten da, eskerrena baten badiogu, bueltaka azten da eskerrera, atzeran baten badiogu txan. Atzera juten da, eskumera bat eman diogu. Eskumera juten da eta aurrera bat eman diogu. Aurrera juten da. Eta gero dutako dakagu deskonektatzeko botoia. Oso ondo. Gu eneko Aitor eta Joseba bera, eta gure proiektua zen itzia semaforo bat, eta mobilekin kontrolatzia barrera eta gisa. Bueno, eta gogin duguna izan da, gogera ditxugu plataforma izan dela App Inventor eta BitBlock. Eta App Inventoren duguna izan da aplikazio bat, dagoela gure enpresan informazioa, robotana, nor gerango eta zelan kontrolatzen dugun. Enpresako informazioa da robotana hemen, nor garen hemen, eta gara hemen kontrolan da, zelan kontrolatzen dena. Eta BitBlocken indugune izan da, ze programa ez du robota eta gero semaforoa noiz altzau eta noiz geitxi, eta hori Joseba Bai. Hemen, robota etortzen denean, kontrolan esatzen denean, ikusten dagoela berdia eta goroisa. Eta orduan, berdia sakatzen dugunean, izango da, jartzen semaforo berdia eta berri altxengo da, etxu. Está konektata. Bai. Ikusten da hor zela igotzen den, eta berdia jartzen den, eta gero, txakatzen dugu gorrixa, baja itxen da berriria eta jartzen da beste eleetan. Eta hori izango zen gure proiektua. Oso ondo. No hay que sacar solo, también tienes que poner sacar ojos a la gente.